guain badakit abesti sueltia dazkazuela. Diskan bat baldator martxan, bateako aldezue. Bai. Buru belarri daude hau elanian, buru belarri. Pues que, claro, gu hasi ginen hori, eta genuen lehenengo kanta abenduan, eta izan zen, beti ginda zelako gauzak itetan, behingoz kanta itxuroso bat osago genunako esan genuen, venga, eta ingo deu, eta a ber, ze. Kanta hori bai, aurreko urteko martxoan hasi ginen da, abenduan eta genuen. Bai, prozesu bat etatzen guretako. Lasai eraman. Lasai, vale. Eta gondun, esan genuen, kantak eta jungo gara solte, eta hola, eta, bigaben kantata genuen dut abia bukaran, da ez genuen espero duan atautzia gainea, eta, noain ja bai dakaula buruan, uda buelta hontan lan pixkatin, eta gabona baino lehen udara eta gero bildun matxo bat atatzeko asmoa badakau. Ondo, bildun matxo bat, azemat abesti. Guain adibidez, badaki kontzertu pare bat, Santelmotan ibilizeate horroltza gainean, zemat abesti kantatu abestu zen dituzten? Dazkaun irurak, gau beste badakau, lasterretako du, zeituan, hilabete hontan berez. Orduan, lau hoiek, eta beste hiru bertxillo dakauzo zein da. Eta horrekin gabiltza. Hori, 20 minutuko kontzertua gaite dugu. Bale, eta zenenak bertxilloak, zenenak botatzen dituzten adibidez. Hori ja sorpresa. Sorpresa, bale. Aldatzen jute zate hori. Ni bakit, baina hemen jendeak jakiteko zan. Eta orduan, abesti gehiago askazu eta akazu gogu ateatzeko diska bat orduan, ezta? Bai, hori, gehien bat, zulotasun bezala, osotasun baten da fase bat izteko, edo... Bai, azkenean bilduma bat eukitzeko, eta zoze... Jendean zara bai errexo izango alare bai sartu, eta ikustia dana dakaula hor. Eta, pixka bat horri gantiratzen. Eta zeri buruz dia abestiak, ze topatuko deuzuen abestitan? Galdera ona, Joseba. Bota. Generalian nahiko tristia letrak. Bai? Bai, pixka bat. Zuek zeaten alaiakin da abesti tristiak? Musika gero ez da tristia. Bale. Eta ze entzuten da, ze esaten dezu, zuen bizipenak dira, edo... Letrak beak diteitu, así que... Bai. A ber, bota. Dagatik gan pixkat, gero krisisa balde makat hor rotatzet, eta batzu askat, así que, Baina adibidez, zuen bizitza o mundua ze gaizki dagoen, o desamo diluak, o ze gauza topatuko ditugu. Ni ustez gehien bat hori momentu bat etzaitena, betiak igual esaldi bat otortzetela burura eta horren inguruan bai dazteet, horrek inspiratzeitena, zozentzute eta gustatzea eta hortik antiratzete bai. Hori, letrak oso ez dira bat esplizituak, odun geho bakoitzak bere interpretazioa eta leike, eta... Bai, azkenean... Bale, ez dihua pixka eta orokorrian dira eta bakoitzak beria topatze gordun. Bai, ez du mensaje garri bat lagatzen, azkenean hori entzun da... Zuk interpretatzen muguan hartzu. Baina, adibidez, estrofia txiki bat bota hemen. Guri, zer nundik noa ibiltzean abestila. Zer abesti, Irisa. Eso esan. Ez dakit, esan duen. Hau bezala kanta atea ez daneko zati bat edo. Bai, bastante obsesioak rimekin, esan berra do. Orduan, kanta berrian adibidez dana rimak. Ez geldiu, eman, Ondo. A ver, zer prozesu egon. Indezu, listo. Hau garbitu, atea hor da ona, eta mingaina bat emango izut ondo garbitzeko horiek. Guain ezin dezu esan ez dezula maionesa india. Nera marrongo. Orduan, ez dezu botako estrofa txiki bat, edo pusketa bat abestilana? Ez que... Idea bat iteko gu, nundi noa ibiltzean, zuen letrak. A ber, ze. In hori mana. Da hor, ez dakize bat sekula esan hit hori, utikan. Eta utikan, utxunetikat, ahotika hotx bat, buruan milaka, begitik tantaka, bilakatu arte beste kanta bat.